Haupa lagunak, hemen elkartu gara Deskontrol eta Arkada Sozialeko taldekideak gure taldien egoeraren berri emuteko. Urte hauetan guztietan, Arrasateko errementarien seme-alaba izan gara nolabait, kalekumeak. Burdina lantzen zuten haiek bezala, guk kantuak, ideiak eta ametsak landu ditugu. Kolpez kolpe eta zua lagun. Eta gure herriaren izenak dioen bezala, harri arteko bidea egiten saiatu gara beti. Oztopoen gainetik aurrera, ukabilak gora. Gure herriko kondairak dioenez, erentzuge bati egin behar izan zioten aurre. Guk ere, gure garaiko erentzugeekin borrokatu behar izan dugu. Hipokrizia eta fasismoaren aurka besteak beste. Ez ditugu beti garaitu, baina ez diogu inoiz borrokatzari utzi. Eta duintasunez eutsi diogu goiari. Urte hauetan guztietan, eszenatoki bakoitza zutegi bat izan da. Eta zuek mantendu duzue zua bizirik. Zuen indarrik gabe ezen mailukadarik izango. Ez kanturik, ez biderik. Mailua pasatzeko garaia da. Burdina osten ustekoa, buruhotz eta bihotza bero. Baina ez ahaztu, zua ez dela inoiz erabat itzaltzen. Horregaitik hau ez da agur bat. Oraingo emango ditugun azken 2 mailukadak izango dira, baina zua barruan daramagu oraindik. Eta borrokan pizutako txingarrek bizirik diraute, badakizue, iorduko bizi. Eskerrik asko bihotzez, bidea gurekin egin duzuen guztioi, Deskontrol eta Arkada Sozial, agora zuek. Bueno, dispertsio politika amaitu dan arren, ondino behar izanak egoten jarraitzen dabe, eta gaur egun gainera behar izan berriak beha agertu die. Uste dugu garrantzitsu edala, elkartasun jaialdi honek jarraitzie, kalie zapaltzen dabizen horiek harrera duin bat eukin alizeteko. Bai, eta garrantzitsua ikusten dugu bai, Arkada Sozial eta Deskontrol moduko taldiek keinu publiko eta politiko honek eitie, eszenatoki gainetatik bai, konpromisoak hartu eta ereduak eskaini behar dugu zelako. Euskal Herri aske bat asmatzen dugunok, praktika behar ditugu hori irudikatzeko, eta gure jaialdeek hori erakusten dute. Auzolanean beste Euskal Herri bat eraiki dezakegula. Horretarako ere, musika taldeen konpromesua ezinbestekoa da. Urte askoan zehar bidelagun izan zaituztegu, eta oso pozik gaude 2 kontzertu hauek emateko gure jaialdiak aukeratu dituzuelako. Azke jaialdean Iruñean eta 40 minutun Durangon elkar ikusiko dugu. Euskal Herriari eta mundu hobe baten alde lanean aritu zareten guztioi, gure eskerrik beroenak emateko. Egurra!